Irudita izjokoa, askorentzat gogokoa, Gabon ikusle oinatitikan astear gaurkoa. Erakustea gakoa, txantxikutarren txokoa, historia asko ditun herria, ta herri historikoa. Historia asko ditun herria, ta herri historikoa. Gabon, Oñati! Gabon, Oñati! Ten agua, ten coco, ten cerveza, ten guarabito. Ten agua, ten coco, ten cerveza, ten guarabito. Abacaxi. Socio, Rio Janeiroko playan hola ibiltzeituk. Rio Jan? Rio Janeiro. Ah, Rio Janeiro. Rio Janeiro. Edo sekula izan, dizke. Ez, baleku garra, socio. Panda azúcar da. Ai, panda azúcar. Vale, venga, bueno. Rio Janeiro, ez gaur nun gaude. Oñatin adizkide, Oñatin, herri historikoa. Adizkide. Socio, bero. Bero, kristona. Gaur hain beru, Urteko euni beruena. Seguru, bai. Hortako bagiz erdan ona? Ze? Ojo. Porroia? Ze porroi? Ze arduana, presua? Ze karriek? Ze ba? Ze karriek? Zer, arotzan metrua, zer dekau? Ez, ze horte. Abanikoa, socio. Azartako karritxekoik. Zagabe, ba, izi gotatzeko, eta aparte, ojo, socio. Loko mia, moda Ibiza, loko mia, dantza Ibiza, loko mia, moda Ibiza, loko mia, loko mia. Oño, hoi nun ikasiek. Donostiko pataplanen. Oño. Bueno, socio. Ik artia baka, baina nahi preskatzeko nahi jonin porroia, Ba, gordako tetorduan. Hoi da. Ze gehiago? Txokolatia. Txokolatia, socio. Zeatik? Oñati, bila txokolatera izan dalako. Hori da. Bai, jauna. Hartu txokolatia. Oño, txokolatia baldakizu zartako da nona. Zertako? Da, sexuan sustitutua dizkide. Sexuan sustitutu? Bai, jauna, nik horretik jandizke sekulako txokolate pila. Jandizki, txutxar, elgorriaga, trapa, lint, holako bolaiko bai, kinder buenok, barajaseko dutifriko, toblerone guztik eta danak, baina, bestetik, noi tutia. Dutifriko, ondeko guen dioz, ikusi, oiga, sexua sustitutiboiko nena, son bilan atzetik ibiltzia. Harina, gota. Ba, adizkide, haude sexuan sustitutu adek. Haude zuluan sartzia delako. Oida, adizkide. Ondo sartu Bai, ondo sartu gaina, Oida, bale. Bueno, socio. Informazio fresko ere kareko zendun, ez da, pentsatzen dut. Oñatiri buruzko informazio freskua. Oño. Oñati, gaur egun Gipuzkoaren parte da, baina ez da beti horrela izan. Oño. 1855 bitarte, independente izan zen. Oño, ez da edo zer gauza, Ez da edo zer gauza. Bueno, importantia da Oñatine bai, unibertsitatea. Unibertsitatea, atzen daukagu. Hemen atzen daukano, zatik Euskal Herriko unibertsitateik zaharrena dalako. 1540 ingurukoa. Bitu, da nola ekizu beste hemen ibilizina zuela? Ez ni unibertsitatean ibili naiz, baina beste unibertsitate klase batien. Ze unibertsitate? Ba, jendiak Facebooken jartzen du bezala, la universidad de la vida, la escuela de la calle. Holako, meka, nazka matezia gauza martzen. Oñatiko unibertsitatea onena, hoi da. Bueno, dizkide, liburua freskeran gorde bezala behatu ingota. Eta freskera hartuko aldeuk, hau kresan beru ingota. Bai, hartu bai, sale, bai. Goazen Oñati hogeto zautzea, bai. Hogeto zautzera, norutz? Araldea? Araldea, goazen ba, dizkide, venga, gualde. Ten agua, ten coco, ten cerveza, ten abacaxi. Ten agua, ten coco, ten cerveza, ten guarabito. Bueno, Gabon, Oñati. Ongi, etorri zuen herrira. Bueno, socio, unibertsitate importantea garrantzitsua Oñati. Bai, jauna, a todo esto, unibertsitatea zaran degula, zuze titulo dakazu. Ze titulo? Bai. Universitarioa? Bai.
Bueno, nik atera nun Elgoibarren titulo tornero. Tornero? Egia, txaianen abizten bezala, quiero ser tornero, Tornero guaz. Tornero. Gainera, oinatira etorrita txaian kantatzen hasi? Bai, delitua da. Delitua, oinatira etorrita kantatu behar da, bueno, bertako herritar ilustre baten kantua. Fermin Etxegoien. Baita, Ruperrena. Ruper, egia. Ez da posible, ezin liteke. Gaur posible izango da, eta litekena da. Zer? Oñatiarrak oso ondo pasatzia. Eso ya. Bueno, Gabon Oñati. Gabon Oñati. Oñati, Gipuzkoako hegoaldean kokatuta dagoen udalerria. Gipuzkoan azalera handiena duen herria da. Sartu mapa. 11.000 biztanle ditu Oñatik, 11.000 txantxiku. Oñatin biztanlei txantxiku deitzen diete. Mundu guztiak pentsatzen du txantxikua igela dela. Ba ez, txantxikua eluiarren arabera, hauxe da. Alites obstetricans, edota apoa. Hauxe. Bakizue, txantxikua hauan eta ibili munduan. Hostia, baia kolokotu. Ojo al Cristo, hortxe, persona bizikletan. Bazen ezautzea. Haze abiadura. Iepa, egunon! Epa, Zer moduz? ondo. Ondo, aiba, Dios, haze abiadura. Haze abiadura. Bueno, hau elau adok. Bueno, ni Mikel zu? Bai, ni Esteban. Esteban, urte askotarako. Berdin. Esteban, hemen ikusi zaitu bizikletan da elegante asko. Bai, egunero biltzen bizikletan. Egunero biltzen zea. Bai, ni bultatxua, erritik eta bai. Bizikleta dotoria da kasu gaina, Oso merkia dek, merkia da, Horregatik institut kalian, ez du sartzen garrajera. Aiba, kalian usten gezu. Bai, beti. Merkia dalako. Ostute badute, ez dauka, enbeste baliorik eta. Etzazu telebistan ezautze. Ba, lehen aurretik bi bizikleta ostuta da. Bai, Bai. Kalien utzita? Metxe berten. Adios. Eta bat, urtetan neukan, inoiz lotuarik. Aiba, Bai, karo. urte asko zeuzkan, ez da, nik naizta hau ostu, ez da, berri arreziko ez. Bueno, inkontraste bani, bueno, zela zaizua. Esteban, ikusi zaitu bizikleta dotorieta, betaurreko dotori, oso dotoriak. Honi daukate 40 urte ja. 40 urte daukate? Bai, egin genuen bideia bat Eskoziara. Esan zikuten, han eltsu asko okoten, eta segola eta komen izala, betaurreko geruatia. Eta protezioa emateko, oso politak, Bueno, politak ez da. Egia esan, diseinu oso politak da. Interkambingo dugu, Esteban. A ver, Beriak eltsuantzako eta zea... Eosin gauzantzako bali jo, probatu eta... Eltsuantzako honek ez, porque hemen albotika sartzen da. Bai, albotika nikoa sartzen da, ez da? Hola beto, ez da, Esteban, bai, asko ze protezio babila bat, endu da, betaurreko. Bai, beho, bizikletan ibiltzeko eta primeran, noik? Bai. Bueno, Esteban, da, herriko altzea. Jaiotzez, Bizkaitarra. Aiba, Bizkaitarra jaiotzez. Nik izaten dut Bizkaiko kapitala. Bizkaiko kapitala, nungua? Munitibar. Munitibarkoa, joño, bai. Ezagutzen de, bai. Eta, oinetin, nolatan? Ba, oinatia torrentzen 10 urtekin. Aiba. Hemengo komentura. Komentura? Genuen apaize karrera. Aina, zu apaize karrera kasu. Mekau nizuz. Jo, Esteban. Aurretik neukalako anai bat. Aiba. Eta anai ezakoen aurretik beste osaba bat. Osaba jaukizan beste osaba bat aurretik. Hor ikasten? Bai. Aiba. Eta, bueno, izan itzen apaiz. Apaiza izan zinen. Eta gero, nintzen bitartean ikastolako maizu. Aiba. Eta, bueno, izan da, hartzo da. Egun kostiak, neuzkan, hau ez da bizitza, zan nuen da, orduan bat beste guzti behar nuen, eta utzi nuen apaiz izatea. Apaiza izatea zen. Oi, eta da, nik organista naizen ez. Adios, organista ere bai? Bai. Berazik izan ze irakaslea, izan ze apaiza eta izan ze organista. Bai, eta futbolista, Eta Esteban. Futbolean, zei biltzen zian, delanterora, Esteban? Bai, delantero. Azkarra izango zian zu, ez da? Oso azkarra, ez da? Oso azkarra. Osaten ziaten, gazteen paran gaintza, eta bestia da, Bobby Charlton, eta... Bobby Charlton, inglesa oso ona, oire, bai. Oso ona, bai. Bai. Ona, Esteban. Eta abiadura gustatzen zaizu, velozidadea? Biziketan nezain beste. Baina kotxeaz bai, Hostias, kotxeaz. Kotxe batu probatu, bai, zenbat hartzen duten, da berrundi gora, bai. Berrundi gora ibilizea? Bai. Eta nun, hemen karreteran? Ez hemen ez. Horre, albazeta aldian, horti ziazan. Bale, horra zailago. Berrundi ondina zin izan dartu desuna, Esteban? Berrunda hogei edo. Berrunda hogei, me kago, sos. Kotxe probatzeko. Nehatzako, oztopo bada, begiratu beharra, beti, 200 metro begiratzea,
ez da bapeo, en fin. Bai. Giatzen da bitarte, ari begiratu. Ari begira, ez da? Bai, pixa ez da komodua. Bueno, beharrezkoa. Bueno, Esteban, dagoin zen martxa, hainbeste kiro indagio, dutxa txiki bat hartzera edo? Bueno, dutxa, lehen baten lagun batekin komentatzen da, bera, dutxatzen zara egunero, eta nik zan, ni ez. Ezeari batatzen badu, baina jaboi gutxi erabilita, Jaboi gutxikin? Ze, dokat esperidia txarra. Bai. Garaia egiten nuen deporte egunero, eta konturatu nintzen, dutxa jaboiak egitean, gero, azala baina, ezakoela, eguzkiak inda, bueno, defensa bat ere, Claro, que irritatu da pixka ete dola. Bai. Bueno, komeni da Estebanek esan dula, egunero ez jaboiekin. Egunero nik espodizarri botatzen ez dute. Bai, ez du benamen zeizatik, bezala... Ez dut ikusten, horren behar, jaboia ez da egorra, dana hori ez. Bai, hoi ez. Hoi noiz benka. Hoi noiz benka, bezala pixkate ze, azala iztetzen zaiola, protezioa. Defensa barik altetzen. Bai, hoi du ondo jakitia, Esteban. Plazero bat, Esteban. Bueno. Posta naiz, zure esagutziaz, eta hemen txute zaitu, hartu, zure dutxa jaboi gabe edo... Segi ondo, Esteban, urtaskoan. Vale, ondo segi, nerorte. Bueno, Esteban, fenomeno. Hore bazu ezagutzea. Fijate bazeate, 8 denboratitan lehenengo aldia da, aurkitzen dudala persona bat oinatin, ni baino azkarrago hitz egiten duena. Esteban, haze velozidadea danetarako, bai jauna. Zu apaiza izan dakoa, anaia apaiza, osabare apaiza, eta beste osarabe apaiza. Zure familia, Esteban, apaiz gehiago daude, kope irratiko junta direktiban baino, Alucinantia. Bueno, Esteban bakarrik ez da apaiza izan da apaiza, izan da irakaslia, organista, futbolista, ziklista, eta, importantena, Formula 1ko pilotu ella. Futbolian, Bobby Charlton bazinan, hemenik aurrea, Esteban McLaren betxoko izute, Baina, izen politia dakazu pilotu izateko, bai? Zein pasadata, Esteban! Jarrik asko. Iepa! Hombre, egunon. Egunon, ze moduz? Ondo. Ondo. Zeure izena? Angel, Egaña. Angel Egaña. Ni zuaitz. Ze zatoz deportietetik, ala? Ba, pixka bat ibili. Ibili? Bai, 4 kilometro. 4 kilometro? Sasoia dukaz orduan? Bai, sasoia. Sasoia fanda. Fanda? Sasoia iesi fanda. Iesi, sasoia? Aloñaldea. Aloñaldea junda? Bai. Angel, zenbat urte euskazu? 85. 85? 85. O 85? 85. Eta hostien, jaixu da. 1985 jaixua? 85? Da sasoia fandala esaten duzu? Handi, bai, hemen leunien ibiltzen naiz. Leunien? Batea eta bestea baino, leunien, Leunien? Leunien. Ja, aldapa gora eta olakoek ez? Ontsi ala urte bete banizan, pertsiko eta gora eta pertsiko behitlu bai. Baina behitzukoan jauzen zen atxiliburrik eta... Osak, negozioa? Negozio txarra. Ola sasoian egoteko zein da sekretua? Ixia, gongo, bai. Bai? Tan irakutzeko zunik zertan sekretua. Erakutzeko jaso? Bai. Zurekin jongo naiz? Erki. Guazen ba? Bueno. Angel. Harri hor. Harri? Bai, Harri. Da, erakutsiko diazu, 85 urtekin sasoian egoteko sekretua zein dan. Ontsi hartatuko dut. Vale. Ne, sekretua dira berakatzak. Berakatza? Berakatza. Ojo. Berakatza ondike bi erdi, Berakatza handixa. Erdikek bat, bai? Tak? Oin frigidu bau, sartenian? Ez. Oain. Alda baten dago. Ojo. Da mermelea. Ziruela. Okara, na. Mermelea, ogian, ondo zabaltu. Eta orain, hau. Ojo. Ez da egiz izan. Hau, sekretioa hau da. Honekin zein bida? Hau jan. Jan! Hau! Hau jan enbierzu. Hau jatako zabier zer, zuk hau jan zaken lasai. Seguro? Seguro.
honetan zoiz. Bai. Horrek osasun gogorra mando dut. Osasun gogorra honek. Bai. Ez datzuz, guztorik hartuko behakatzen egitzatik, oso gozua gehatzen dut. Oso gozua behakatzen betu. Gozatasunik ederrena ala, netako beraketa. Gozotasunik ederrena? Bai, bermelaiakin, bueno. Garra. Baina, egunero jabiertzu. Egunero? Egunero. Angel, tau? Amarrategua gozatzen, depu ibir esaten da. Denporia, tranquil, ezta? Lasai. Angel, hau berakatza janda gero, musuak, patxuak emateko ez, ezta, musuak. Bai. Horak izan. Ez da? Da bain? Toain zer? Zu jan hoi. Jan? Bai. Oso gozua. Platanuak bihotzai laguntzen du asko. Eta parte buru ondo erueteko platano asko jan bierta, bai. Ta naranjia? Naranjia estomago ertzen. Estomagoan zat. Da, Angel, ta berakatza eta mermeladia eta ogia zertako dia honak? Berakatza zazpi gaixon kontrakua da. Zazpi gaixotasunen kontrakua? Bai, berakatza. Abai? Claro. Zazpi gaixotasunen kontra? Claro. Zeintzuk? Zentzu dien ez dakit. Oiz ez dakit. Ze gaixotasun ez dakiu? Ez dakit. Baina, zazpi. Zazpi gaixon kontrakua da. Ostra, Eta hoandik ez dakit zertan buruko mina. oandik ez dakizu zertan buruko mina? Ez dakit zelako hanip ez dakit. Gaixo ipein etzeon. Gaixorik ezean sekula egon. Sekula ez. Da, zenbat urte berakatza jaten? 60 urte. 60 urte? Egunero ez? Egunero. Hau, egunero. Angel, eta medikuak zezaten dizu, medikuak? Medikoen makina alde izan du nahi. Zeu zer, zan bihar duzu nahi, ze jaten duzunta. Esan bez? Gaur enteraukoa? Garganteako ebea ardien zango hau. Gaur enteraukoa medikua. Sekretua zein dan. Bai, jubilatu hau bainan. Baina? Enteakoa. Kasu ingo izut, Hau amaitxu mikoa. Hori jantzak edazai, Me cago en la puñeta. Angel, eharki gaude oin, Bai. Dantzako bezala gaude. Zeinek eukerekin zure uktiek dantza iteko. Bai, Kaskainola jukonek, baina... zelan kastainela. Badakizu hola? Bai, Baduz kasu? hor dagoz, kastainolak. Egon, Hauek? Horrik. Ojo. Banakua. Banakua. Ostra, beste ritmon bat? Beste rimua, bai, San Sebastián. Oso, na! Ostra! Edarra, Angel. Angel! Iba Angel! Hemen daukagu, Angel egaina 85 urte, eta azelako sasoia. Eta sekretua zein da? Entzun dozue, berakatza. Ikusi dozue, berari oso ondo doakio, eta 85 urtekin nola jotzen dituen kriskitinak. Zu zaude, erderaz esaten da bezala, como unas castañuelas, ikusten da, como unas castañuelas. Angel, badago kantu ezagun bat, kriskitinak aipatzen dituena, eta nik letra aldatu diot, zuri omenaldi bat egiteko. Ez da kriskitinak ekarri dituzun? Bai? Dioko sinateke? Zure omenez kantua. Angele gaina oinatikua, 85 urte, buruko minik
jaio zenetik, ez du eduki gaur arte. Sekretutxo bat berak badauka, dauzkana zazpi bertute, eta kraskitin berak atzarekin, gaixotasunikan bate. Eta kraskitin berak atzarekin, gaixotasunikan bate. Ara, Oñatiko auzo hontan, Araotzen jaio zen duela 5 urte baino gehiago Lope de Agirre konkistatzailea. Eka. Kurare benenoa da. Intixuak ez da biltza, urruti. Vamos, bakien daunak, bakien utzi, de dio. Ara, hotxe, 2 persona. Txirrindula hartuta. Ozen ez hautzea. Kaixo egunon! Hombre, egunon. Zer mouz? Hementxe ondo, zube baio. Ondo, zan beharko? Bueno, hementxe. Hementxe, ze, bolteska emate da edo, Bueno. zertzabiltzate? Oindala 40 urte desafixo bat ingeben. Adios. Eta esan ozta ni, zehatitxu errepiketien hoi eta... Ojo, Kristo. Zadu kalentamentutxo batin eta desafixo hoi atzea errepiketien. Adios, guaina 40 urte desapillo bat egin zen duen. 42, exactamente. 42 exactamente desapillo bat, eta gaur inbiazue rebantxa. Rebantxatxo bat, a ber. Ojo, Kristo, hau ezin du galdu, Gauza belekuan jarri bitu. Vale, bueno, ni Mikel zu? Ni, Manol. Imanol urte askotarako? Berdin. Ta zu? Mariano urte askotarako? Berdin. Bueno, guainala 42 urteako rebantxa itea. Hori da. Jantziga de la época, bizikletape de la época, eta venga, leña. Oin pitimak kalentamentu egingu eta kasku eta jantziku lehenengo. Hori da, bai, segurutasuna garrantzitsu izaten da, ezta? Exacto. La última moda. Última moda, bintai moda daude. Zuek afizio bakazu, ezta? Apurtxoa bai. Apurtxoa bai. Oin gehiago lehenago baino. Garai hartan laukatu biltzezien bizikleta. Bai, goen gehiago, ezta? Bueno, berotu bildurri gabe. Vale. Bueno, berba. Adiós. Torri vuelta. Hau da, beroketa arraru. Aizu, bakoitza behar gauzan, Oso ondo beroketa, baina nik, itxoin, gauzan bat esplikatu behar diazue. Osea, Mariano, primeran ikusi zaitut, baina, laizterketa nola da, zu atzea eta zu aurrea? Claro, Bai. Ojo. Esplikatuko diazue, zer gertatu zan, Gu lehen hau, gazte menporatan, lanetik urten da txikiteuan juntetzen gitean. Bai. Eta bakitzu, txikitu batzuk eran, eta ja gauzia beroketan fatezan, eta honen lagun baten komenda dutzen, han baserrixan da, lapatan da atzeuska biltenak. Bai, Eta nek esan otzan, ezin eskuak goi. Eta bai ez ba, botan ostan retua. Retua. Ingo isu garantzazu igoeria. Ni atzeuska eta ia eurre euska. 9 kilometro. 9 kilometro atzeakan, Mariano? Bai. Oi, milagro eta esama Virginian, Hori da, milagro baina. Eta akordaiten naiz, aurreko egunean, malenako jaitea fan ingitzan. Adios. Bixok. Hau lehentxu fanzan itxea. Ni onjo gehatu initzak guztoan hauen eta... Eta gaina, desafioan bezperan, taka. Katxarra batzuk eran da edo, lagun batek esan ozta, ni zaintu inai, bixer desafixuakok eta... Goizeko zeitan hemen, Goizeko zeitan gatu zineten aposto iteko. Exacto. Ojo, al Kristo. Nahiko joer gehin da gero. Meritu doble ez da. Importantia, zeinak irabazizun? Atxe seguna? 8 minutu. 8 minutu? Hemen daukazula, ez honra del ciclismo. Hoi arantzi hor barruan sartuta, hanfanzan neuri behira, barraz. Eta ni hartzekaldien gibela botaten, ezin jarraitu. Ni kontrolo ekinen gaina. Claro, behira. Talde behira nola noien. Ne esperantzia hemen dakot. Hemen dau ze bat, nekunke bat, neukitin dutena. Pozillo magigua? Hori da. Honek guen mouko astosarra pepiztu ititu. La chispa de la vida. Gaurko laizterketa zi baino lehen, hementxe gaude, imano lehen pozima magika edaten. Hementxe tragoeska jota. Ja, guztua. Ikante antzeko da, gindile botaxo beno. Hori da sekretu, hori da sekretu. Bai, honekin, sos, burr. Bueno, beste prestakizuniko bakazue?
Ispilu bat. Ispilua? Bai. Bueno, adiós. Ez dela... Ta, eseri... Lepo ez du ematen da. Ai, badala aletxe, karo, atzeko ikusteko, ez da? Bai. Hundik atera dezu retrovisore hau? Tratore ikindu dio. Tratore. Bai, baserriko tratore zan. Reziklajea bida, ez da? Bai. Karrera zer da, are aldea? Aldapa? Bai. Javi, zuen posizio gartu ondo, eta nik pistoletazua egin mangot. Pistoletazua nola ez dakaten, hementxe reziklajeko poltza puztuta honekin tirua. Bentajaik esartu, Ez, lasai. Atento, Mariano, txaflero, xoiak eta. Hiru, bi, bat... Venga, botellak! Animo! Venga, Imanol! Eba motel! Aldapi egeru tondixo dut. Bai, Edadiek ez daula barkakatzen. Batza gogorra, Bai. Imanol. Bai, orduan baino gorra gua. Epa! Oi, hementxe izan dut, enkontronazo txikia, baino. Venga, gutxiko falta data. Aba, botellak! Posima eta guzti. Asko entrenauta huela. Bueno. Hai. Ni baino, sasoi hobia da, gate. Zenboz, bikote, zenboz de joa asuntoa. Pitima botaten bozu, jota Bueno, bai, behotuta bota, doiata. zea. Itxo bierrie. Botileña. Ahí va. Me cago en Dios. Ni ere bota niri ere, Bai, noski. Ni ere behotu nauketa. Behotu zago ez da. Ojo, que te puedes quedar cojo. hementxe da olmuga, norgeiagoka berdindua. Kontuz, a ver, ojo al Cristo. Garaipena. Sí, garaipena gotxe, nahiko batian aiatu zeate, Nanol? Bai. Bestakipa, nik ez nuke jakingo esaten zeinek irabazion. Hemen ni bastante nekatu nez, nekamu esos. Ni baino gaztetxo badauta. Nik uste dut, Baina berdinduta. arantzi eta hotela bentzet. Bai. Ja, hainbeste deshonroen naiz, pentsaitzen dut, ez dakit. Berrogeita bi urte baino berdindu bai izan da. Nik uste baietz. Zeinek irabazi berdintzail, eharki pasadeu eta plazar bat izan da, zue bilan onduan, berrogeita bi urte eta geho, hementxe laizterketa edarra itea. Plazerra hori izan da. Zorionak, Imanol. Eskerrik asko. Zorionak, Mariano. Bale, oso ondo. Bueno. Hemen dazkau herriko fenomenuak, Mariano eta Imanol. Bueno, impresionantia, Kalentamientu ba oso ondo ontzan, baina niko ez dut goindala berrogeita bi urteko kalentamientu ba hobeto ontzala, zati goizeko lauak arte hortxe kubotak eaten duen zinaten. Bueno, hortxe zen sekretua. Beste gauza bat, Imanolen zato magikoa probatu deu, pozima magikoa. Oso ondan zeon, baina nik gauza bat esan zuen. Jainkoen izanian, Estebani ez eman zato magikoa o pozima magikoa, Zatik, atzeaka biziketan ibiltzen azen banima, berriro apaiza sartuko bata. Bai. Oinetiko azain hau, prensak ekarri, ez dakit, irakurri zuen, baina prensan azaldua, eta derrepente, aste honetan markan, notizi jau azaldu zaigu. Ez zazue detailei galdu, jainkoan izanean. El doping del chuletón o el zahato de Imanol. Polemiken Aloñamendi, alase jarrio. Baina ez kanpuan bakarrik baizik eta oinatiko aldizkarine agertu da notizi bat nahiko importantia beste ikuspuntu batekin. Ikusi dezagun. Hementxe, kontzekupetik, oinatin martxa atrasa modan jarri dute. Zein da Maria, no? Eta importantena, debagoienako botikak azerre moda berrian gatik. Eskerrik asko. Ojo. Iepa! Uño, egunon. Non? Zer moduz? Amentxe, pareje eder honetan. Paraje ederra? Ederra ez, ederra baino ederra hoa. Zer da, hau? Hau da Usako. Usako? Bai, Usako. Oinatiko pareje ederrena espada ederrenetariko bat. Da, zure izena? Xabier Infante, baina oinatin nire zizena erabiltzen daue, hartza. Zein? Hartza. Artza! Artza! Zeratik, artza? Bueno, gorputza, borobilduta, ile askokua eta horretxatik. Ile asko? Bai. Aurrian atzian leku guztiko. Eta depilo bari. Depilo bari? Eskatu sekulak urri depilatzeik? Zertako. Estetikoki edo... Estetika zertako. Estetika dakotzuna. Punto. Daukasuna? Punto. Artza? Da, zetan zabiltza, hemen, ez dakit... Gaur eguraldixa oso egokisa
denez, bainotxo bat, edo preskaiteko. Hemen? Nun ba. Nun ba. Hemen pizinarik ez dago, hau bakarri dago, Ez dago pizinarik? Hau da oinatiko pizina irekia? Hau normalian hotza ongo da, ezta? Freskote da, bai. Eta zuk ez duzu hor sufritzen freskota? Sekula ez. Sekulez. Oso simplea dalako. Ni nunga naiz. Takit? Siberia Gasteizkoa, donde se hace la ley. Siberia Gasteiz, donde se hace la ley. Capital institucional de un país singular. Potato, puro y duro. Kantu kaldien kantua da hori? Nola da, zati hori? En la Pinto, en la Cuchi, en la Zapa, la gente rula, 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 rula. Siberia Gasteiz, donde se hace la ley, capital institucional de un país singular. Potato. Topo. Artza, zenbat denbora daramazu oinaten bizitzen? 37 urte, 2 hilabete eta 7 egun. Exacto. Eta, zerta dedikatzen zera oinatin? Zer lan daukazu? Oain, Bai. bago. Bago? Bai. Jubilauta. Jubilatu zauz? Bai, hoi momentu bai. Eta lehen hau zer lan egin duzu? Beti pizina sartuta. Klasiak ematen? Bai. Siberia Gasteizko bat oinatin igeriketa klasiak ematen? Misiolari moduan etorri nintzen. Misiolari? Bai. Ez egiten igerian lehenago edo? Ez? Otan ze estilo ite zuten hemen? Supervivencia, pura y dura. Txakurra zen egiten dugu. Burua kanpuan. Da hori izan zen zure lana, erakustia? Exactamente. Da ze estilo erakutsi berdia adibidez? Bular estiloa, txantxikuek egiten dauena. Nola? Txantxikuek egiten dauena, sapuek egiten dauena. Eta beste kaldetik, krola eta bizkarra. Artzata, imaginatzot oinatiarrentzat errexena txantxikua bezala itea izango ala. Eta oin jokan, praktikan jartzen dabe, batez be, andrak, gustora. Andrak? Bai. Gustora, bular estiloa, txantxiko estiloa. Bular estiloa eta aina burua sartu barik. Braza pelukeria. Braza pelukeria. Braza pelukeria? Bai. Xatik, burua kanpoan daolako, eta olia guztitzen ez dalako. Hori da braza pelukeria. Eta artean, karo, burua muitu, eta, oino, zer mouz, gaur zer, atzo ze pasau zan. Jo, entzun hemen, kale erradixa, bai, zehaz, baina zer izan zata. Osa, kotilio pixka. Braza pelukeria. Ilia bustiez, da gainera? Gaina informazioa. Informazioa jaso. Erakutsiko zineak braza pelukeria hemen? Bai, ez dago nio garazorik. Baina hau leku segurua da? Oso. Baina, niri zerbait gertatu ezkero, norkateako nago hemendik? Hemen dagoena. Zuk? Bere, dudarik ez. Nola izango litzake salvamentua? Neuri hau batu. Nola? Neuri hau batu. Nik zu? Bai. Ni neiz itotzen da? Bai. A ber, ni momentu enten zer inike, esebez. Socorro estaba sola. Piso zen hau. Bate inda. Bai, bate inda. Oden zerin behar da. Zuk hori mozenuke? O batu, etzila, eta lepua o batu barik, jazta. Zuk hola zauz, honekin ezin dozu eserin, lepua libre dau, arnaz hartzeko, eta eruan. Baina, ojo, hartza, hau zer da, salvamentu teknika bat edo judo? Ez, teknika bat. Salbatzeko? Dudarik ez. Eta borde jarten bada, bai, obatu. Ezin librau. Ezin librau? Orde zerin behar zu. Plak. Nola plak? Zer? Ostika bat. Itotzen nahi danari? Hombre. Joten duenean zepaiten dan. Zelan geldik eta za. Hori pasau ezkero? Indar barik. Jazta. Jazta. Ja salbatu dezakezu. Orduen, ja edo zein gauza izik. Itotzen nahi dan oso nervioso jartzen bada? Patada los huevos. Patada los huevos. Punto. Ta listo. Ba, hartza, sartuko bera? Gula osunean. Bai? Bega. Ni ja, baino jazisa jarriteakot. Badukazu? Hombre, instrumento de trabajo. Instrumento de trabajo? Zein? Hau. Hau ze tipotako baino jantzia da? Braga nautika. Braga nautika? Braga nautika. Bai, olako fraka bornuak. Zeitzurak hau? Zu hona, neuria baino bia. Bueno. Ni borobilduta eta zu lirainduta. Bueno, baina... Tak.
vamos. Eka, Michael Phelps, laugarren kalean, favorito nagusisa, 1, 2 eta 3, martza! Osta, Artza, Zer, braza pelukeria erakutsiko jazu? ontxe eta, beitu, Ojo, beitu, fate zara, horan. zer moduz? Ondo, kasu? Atzo guztua, Bai, oso ondo. lo ondo indozu, Bai, kasu? hor, gaizki, Gaizki, berua, kristona, imaginau. itote. Itotzen o tiroi bato. Vale, Vale. venga. Nik zuri horratuko nizuke nervioso? Fuera. Ope kabo izu. Eta bai, lasai, ta, Artza, gustu anua. eta jazta. Tak, Artza. Zer izan da? Eskerrik asko. Bai, zuri. Hortzatik. Bueno, Bueno, nik telebistan dokumentaletan ikusetan euskan hartzak uretan, izokinak ateratzen. Oñatin hartzak uretatik izokinak ez ditu ateratzen, pertsonak ateratzen ditu. Rego, ra. Enekin albornoz bat zenukan ala judoko kimono bat, momentu batean. Baina, en fin, lasai. Nik esplikatuko izuet nola joan behar dan Usakoko pizinara bainatzera, hartza inguruan baldin badabil sorosle bezala. Importantena, hartza, nola ez? Braga nautika. haundize gisa. Handixe gisa? Zer handixe gisa? Braga nautika. Ah, vale. Importantia, braga nautika. Baina, ojo, hone bakarrik ez da balio. Ze pizina baldin bazabiz, itotzen azten mazara, eta nervioso, jarri oso nervioso, hartza zeiten da? Patada en los cojones. Patada en los cojones. Beraz, seguru ibiltzeko, launok, braga nautika, eta jokila. Hola bai, joan zaitezkete Usakoko pizinera bainatzera, hartza inguruan baldin badabe. Ara, oro, balkoian persona bat. Mazena, agurtzea. Kaixo egunon! Egunon, berdin, Zer mauz? ongi. Poste naiz, inotzie baldakat. Ba, torre iguala. Bale, eskarrik asko. Bosgarrenea. Goazen ba, bosgarranea, aber zein dan. Bale. Bost A. A de Andalucía. Timbrego eta bost A. Así que... Guazen ba. Ati irekita dago, así que hau da, ongi etorri hau, barroa sartuko gea. Torri nekin. Iepa! Bueno. Opa, pagadi, campeón. Bueno, Zer moduz. sos. Ni Mikel zo? Ni Moli. Moli, urte askotako. Berdin. Hoi da, bueno, hemen ja kanpoan gaudela kentzia hemen badakat. ez da. Hoxe, bueno, Moli esan diazu ordu. Bai, molinero, baina Moli esate ostei. Bista erra dazkazu bako dien, Hada, lehazpiko kurtzi esate xau. Bai. Eta da Korosti mendi. Ba, Korosti mendi. Eta geho dau hemen bestia gentiletxe. Gentilen etxia. Molita, horko ikusten beste aitza hundi joizin da? Hori da, udalaitz. Udalaitz mendi famoso, ez da? Famoso da, pixkat antipatiko egin da baitzu zeatik. Antipatikoa zate? Ba, dako igoeria eta arri sueltua da. Hemen goizordia simpatiko guak edo pixkat agradable guak? Netako politxagoak. Eta gero mendiei pixkat hitzi dio. Itzinten dituzu mendiei? Mendiei esan dio, ze polita, ze ederra, eta beak esan dio. Bai, bani postu, tenaiz zuk hori esatian eri. Bai, hori ba, nire hori izango da, jode, ze majua zan, ze txizazua zan zein da, ba, postu itzen. Ba, Molini, zuk mendiei bezalnik esango izo, Moli, ze majua zan. Ba, eskarrik asko, me cago en la leche, da leche. Me cago en la leche, oida, viva zu, Moli, me cago en sos. Aupa pagadi, Aupa, Moli, oixe, pareja garraitzen dugu hemen, Bai, justo, bai. Eta mendile izango jo, ze guapo zaude, mendila, ze polita zean, me cago en sos. Eta ze irutu Aupa rano, aupa gentiletxe, gentilen etxea. Oida, gentilen etxea. Gentilena, Politaskoa. Orduan, plan hona da kasu unero, ez da? Bai, ni
Ni basu nahi dut, hola, bueno. Asko? Hori, el nova más da. Nova más, nintzen zebiltzen. Atzea eta aurre eta aktibidadia bakazu. Oso, ura asko mira, bai. Ura asko, karo, mendia junezkeo eta, karo, hoi da. A ver, ni beti motxilean ura, bai. Ura, importantia. Eta gero beste gauzatxo altzupe, bai, baina, bueno. Mendia zen amaten dezu, Moli? Hori, sekretua da, Ah, sekretua da. Iake holako launa gingarian, esan ingo. Amigo, hoi da, earki. Ze eraman gaute du Molik be motxila barron mendira goten danean. Ojo. Bai. Zagote hemen, baina sekretu hau. Adios. Pistatxuak. Pistatxos. Honeik, jaten mozu, 15 egunean. 15 egunean. Ez da problema egizelako ipe. Aize. Berroi janezkio gula. Baina gauza dako, honek diak garestiak. Bai, garestiak. Honek poti honek. Karo. Bara iso dago, 5 euro. Bai, garestiak. Hau, puntitzen duzu irunean. Karo, irunean. Presupuestua da, solo pistatxos. Karo, joder. Bokadioa tortilla merkiua da. Baina, hau, da, el secreto máximo. Bai, Eta gero beste gauza bat. Hostia, pistatxo, 15 pistatxo unian. Gero beste gauza bat, hau. Hau da, te quiero abuelo. Biloba. Biloba karregalatu, te quiero abuela. Letari polita, Te quiero abuelo y te quiero abuela. Letari polita, bai. Bai. Oye, alpiste, bebida de alpiste. Bebida de alpiste. Zuk, por ejemplo, hau goña aten mozu. Bai. Igual, bi unien kantatzen hasiko zabesten, eta ez duzu gatuko. Kanalua. Ni juten naizen nire, bostei esan dut, ¿qué tal cantas y tal? Pues bien, bueno. Estoy seguro que bebida de alpiste. Hostia. Hau, zera, ez nire bezala baina alpistekua. Claro, alpiste egin ja. Txin pizkatiko No me empieces a cantar, ¿eh? No, tranquilo. A ver, alpiste pizkatatuko da, probatzeko ni sekula ez dut alpiste. Bueno, alpiste... Euriatik eta hemen ingurua konmendiagatik. Hemen txe, te quiero abuela, maite zaituztetan hoi. Por los montes, Haudek mendia de guria, eta zuri begusta izatzu. Bai, asko, bai, hora alpistia, hora molita. Probatzeko, meka un sopo, hemen txistu kasiko entuko, bega. Goxua da? Goxua, bai. Eza, energia sartu zaiz pixatola. Bai, Zu, ejerzizi zuketik dituzu hemen, balkoien dola? Balkoian esatik, bai duzet. Agentia bida. Igual, hemen ingu, bat obi, gure gozu. Zuk egin dezu ejerzizi. Nik egiten dut, jode, la postura de la montaña, jode hori nimida. Eta zein da hori? Zutik ibini holan. Holaxe? Holan. Eta hori, hanka pixkat doblatu aurrera. Hola. Pixkat, holaxe. Eta geho hori, behia zerratu, eta hola hon bezu, baina, lo hartu erte, baina lo hartzen bu, bera bera. Hau da, relajación. Relajación, vale. Postura de la montaña. Oin egiten duzu hitz, zuekin, zeakin, danakin. Zantziatzu, jode, ze polita. Ze polita eta ze txorillak eta entzuten dian da. Eta kukua etorten danien ura barria. Hoi da. Arrautza kambiatzea eta hori dana. Leak egin postura de la montaña, ingu la postura de la silla. De la silla, adiós. Postura de la silla, da. Horan epini, hankapini mazera, eta hau. Eta atzeko joan bai. Vale. Hau da postura de la silla. La silla, la silla. Ezi eta gongo ban ginen bezala. Bai, postura de la silla, eta igual egotzen zaula 10 minutu. Hola, 10 minutu? Eta gero jaikite zanean, basandozu, jode, estoy como la silla. Bai. Eta gero atza egiten duzu gura gozu, pues la postura de la montaña hoi da, relajaiteko. Kaltzautu ez atzea egin da la postura. Vale. Earki, vamos, li. Entre el alpiste. Bai, entre la piste, los pistachos eta silla. Los pistachos. Eta la silla. La silla. Hemen txase, lexilua, Moli. Me cago, etxedi, gustora. Posi. Bueno, Moli, placer bat, zuri zaututa, me cago en sosa, posta naiz, Ni be bai, hori da. Bueno, bai, joan gutu, Bai, presupuesto ez da. Ya hemos jodido el presupuesto, Gona, berro hori daude gainera, bueno. De calidad. De calidad, pistacho, ona. Pistacho, bueno. Zuk esan dakua, Moli. Eunian 15 pistatxo. Menditak hain ez ditzin, baina komunea 6 aldiz naiz gaur. Bakatu. Txalo migo Molintzako, favorez. Zarek asko. Txalu eskatu zuezatik. Pistatxo bat hementxek katiatuta gatu zeit eta pixka tragatzeko zan. Bueno, Moli, haze sekretua kontatu dizkidazun, mendizale perfektu izateko. Eman diazu pista bat ez pistatxo bat. Bueno, pistatxo bat ez 15 pistatxo. 15 pistatxo eta alpistia.
balitu ezu mendizalia basea, edo etxien banimakazu, Amazonazko kakatua bate, bai. Molik erakutsitako teknika nahi zuekin probatu. Teknika de la montaña. Pizka danok altxako gea, eta jarriko gea, hola, ez da, holaxe. Holaxe, arna sartu, eta pizka begik itxi, eta trantzen sartu, ez da, holaxe. Eta udalaitzi esan, udalaitze politia, baina ze antipatikoa zean, Murciake bonita eres, eta txalo diban molintzako, fenomeno bat, eskerrik asko. Bueno, zaniek pistatxoak inzo dut, eskerrik asko. Berote. Herri dotore bezaina aparta, zenbat gauza ikusteko, auzoak ere zein bereziak, nortasun da ez usteko, industri eta baserri gintza, loturarik ez hausteko, irakaskuntzan oinarri sendo, euskal kulturai eusteko, oinatik asko erakusten du, asko du erakusteko. Ojo! Ojo! Iepa! Ondo. Zuen izenak? Jesusa eta Jacinto. Jesusa eta Jacinto? Bai. Jesusa, bizikletan? Bai, bizikletan. Deporti iten? Bai. Da ze moduz? Oso ondo egin dozt. Oso ondo? Bai. Da Jacinto zetan? Hori oin eon. Eon? Ionike? Bai, etorri. Etorri. Ontxe nua? Bale. Herri lasai. Iepa! Kaixo. Kaixo! Aspaldi ginen jaixo. Aspaldi ginen jaixo? Oindala zenbat urte? Ba, lau eta mar zaten daue, da aurru urte moitu zen. Osa, que zu laro eta mar? Da Jesusak? 89 eliotontxe. 89? Laro eta behatzi? Ostra! Da, Jesusa, laro eta behatzi urtekin da deporti iten? Egunen ordu betero egin dut. Ordu bete? Ordu bete. Egunero? Ordu erdi goizien da ordu erdi hartzalde. Toma! Eta oso ondo, Bai? Da, ritmo ere bastante... Bai. Ritmo ona. Eta guztua. Bete eukeo ritmo ona. Bete ritmo ona. Bai? Listo? Da, hoxe ingo ba? Hoi, trago mate inbiakula. Trago bat? Bai, bero egauta. Claro. Bai, barrura. Hain jau. Poliki, Vale. Hauzi bek, No, ya está, bien. Zukeri. Tak. Ja. Hau? Baita ere. Hau bai? Baita. Tak. Ardago eta sardagoa, pixak irekita. Zu esen nahi dozu eratia. Gura. Gura? Ta honekin zenbionik? Eran da zeko eruan geho. Claro. Eran da eruan? Eruan, ya está. Ya está. Zue ikuriatako izue? Nik... Zeu nahizuna. Zeu guzuna. Brindau? Bai, Olaxe. Olaxe, oso ondo. Ya está. Errau. Ahí ba. Deportien da gero, alimento pixkat, Bai. Nigote, erra hau, Da, elkarrekin zenbat denbora? Eskondu gainana 62 urte. Bai. Eta 7 urte nobixo. 69. Hemetzik hogei urtekin hasi ginela. Elkarrekin? Lehena Olaxe aztezan, gazteik aztezan. Gazterik? Oin ikusten dira telebistan bebai, gaur hazitia bisaria matxoka igual.
Matxo zer da, matxo? Patxo. Mosu. Matxoa, bai. Baina gu mosu mutea gute ginen astien behin, Astien behin? Claro, euneo hola. Euneo bezkeina noten, no? Bixuekin, aztien behin, jueves de moda. Euenian. Euenian? Bai. Jueves de? Jueves de moda. Jueves de moda? Hala zatezako. Ta hori zan eguna, musu mateko? Claro. Gozua esan da, Gozua. Musua? Astien behin baitu zezan. Gozua. Karo, egunero eman eskero, Bai, aspertu. Nora jute zineten musu matera, nora? Ilunetara, ilun. Ilun zaun lekura? Ilun hau lekura, patxo moteko. Importantia esan ilun hautia. Bueno. Plazako kalien ala, arxe iluneta, karo. Ekatu zanda, ez ilunetan, dana. Eta, ilunetan jangoikuek ere ikusi ez igual? Exactamente. Arek ere igual ikusi ez? Bueno, arek ikusiko baina beste inupez. Beste inupez betxan. Baina ilunetan da asmaik izan, nahi? Ilunetan asmatze zan? Ez, asmau bai. Astien behin da. Asmatze zan? Asmau kostezu. Eta batzutan, goiezela, igual eurixea eroazten zan. Bai? Esategen, musu emutea urrengo asteako itxiko. Beste aste bat? Kitxo? Hasta la semana que viene. Gero horri importantia izango zan, noche de bodas. Bueno, noche de bodas, ilurra alkarri ikusteko Europa gutxikin. Lotzatuta. Karo, ordu arte ikusi barik elkar? Lotzatuta. Zazpi urtein ja, noixo. Bai, baina gaurko mogonetan. Poquito a poco, Poquito a poco. Jendia jakin desala, Garai harten gauza, poquito a poco. Jo, behatzen lebetea, ja umia jaixo. Behatzen lebetea. Umia? Claro, ala behar lehenengo, ala behar. Lehenengoa. Eskonduta behatzen lebatera? Esan nahi dau, Makinizia ondo bilizan, itxuria. Zena? Makinizia ondo bilizan, itxuria daunez. Makinerizia ondo bilizan? Itxuria lago. Hor, kalkuluak argi daude. Bai. Eskonduta behatzen lebatea? Ez da falloik hor. Ez da falloik? Ez da falloik. Zazpi urtean 6 seme alaba dago. Zazpi urtean 6 seme alaba? Osea, horrez esan nahi dau? Makinak, usaiken esposo, ordaitu hori jendia. Osea, erdoildo? Se les hace roña. Naba bizamuten erabiltzia? Martxan eukitzia? Engrasau eta... Da segi? Bai, da segi. Horren izan gara. Eta, 69 urte elkarrekin? Da ze moduz? Ondo. Geuta hobeto. Geuta hobeto? Bai, osatik, matrimonioan beti ez da, oten egualdi hona. Egualdi txarra daunean, ikin dozo guardazola erei. Ireki guardazola, ekaitza pasatu arte? Ekaitza pasokoa. Eta atzea zerra guardazola eta jazta. Ez da pasauta. Kalma. Baina, suma izi, Suma izi. Ikote, oina, gaztiak eta elkartzen dianean segitxuan asarratzen dira, segitxuan banatu. Segidan, a ver, sema banaket, atzo ero, esakara periodikuak 50% ja banaketan diela. 50%? Bai. Hala xangoa modiero. Ez da bolako gontatzen, ez ebe. Horre, zesan nahi dago? Guardasolik... Ez da bola eraiko. Ez da betien da, tormenti egin busti. Da gero, separo. Guardazola por si acaso eukin dioso. Guardazola por si acaso eukin dio. Bikote. Gamba? Ongo brindau mieko. Atea? Baina, hombre. Zeuegatik. Bikote. Baninduan oinez oinatinda eta balkoian, Jacinto eta Jesusa. Jacinto egonian, geldi. Jesusa jota zua, bizikletan. Mariano Imanol kontuz lastea postua Jesusak bisori botoko izuetan. Gaztetako ipuñak kontatu zen eziaten, musu matera ilunpetara jute zian. Ilunpetan musu matia ez da erreza izango. Zaila izango da zure bikotian ahoa aurkitzea. Hemendik konsejo bat, aholku bat, ilunpetan musu eman nahi duzuen bikote guztiei. Angelek esan bezala, egunero berakatza jan. Ikusiko zuen zehazkar aurkituko zaitxun zuen bikotiak. Bikote, pentsatzen dut, oraindik ere elkarri musu matia gustatuko zaizuela, baina karo, argitasun honekin... Por si acaso ilundu. Por si acaso ilundu? Ilundu, bai. Vale, kasu igu. Hori bai, Jacinto, ilunduko dugu, baina ez inork zuek ez ikusteko musu ematen, Ilunduko dugu, ze gaur egun kilobatioak daukan presioekin, eman aldia merkea baterako zaigu. Badazpa, lankillo, zuek jeitsi mesedez? Eskerrik asko, bikote. Segi olexe, denbora askuen. Eskerrik asko.
Txopekua jatetxearen pareta hontan aurkitzen dugu munduko jeroglifikorik zailena. Ara, zuaiz bat, mugikor bat, fletxa bat, hemen. Ni beste bat, tankera ikartzen honi. Bueno, a ver, gure lankide bati deitzen ikua, ea asmatzen duen. Ai, ba, dios, hemen. Hemen koberturik ez dago. Ojo al Cristo, Watson maitea. Hor koberturaik ez, baino hemen, zuaitza onduan, takata! Hala, hemen txego oinatiko auzo batera jatu naiz, baino, ez dakin nuna bilen eta hortxe, pertsona bat, kamiseta gorreiekin da galdetzen ikua. Iepa! Epa! Zer mouz? Ha, bitxe. Earki! Ako txio be, okerri txio eta... Adios! Zuzendu enbieko. Zer, kotxia? Ba! Eta giltza balditzuzu? Giltzak ez. Adios, ojo al Cristo. Txao. Ojo al Cristo, terrenea. Ojo al Cristo. Otxitxa goi ondo. Bai, zuzena, hau da, ozta? Zuzen. Bueno, hemen hola aparkaz aldetiko zuen kotxek. Giltzak aztutak ban. Bueno, ni Mikel zu? Ni Igor. Igor, urtaskotako. Eskuk ondo? Bai. Bai, ondo. Zer hori? Mucho zu kotxia, Bai. Eta zer da, oitura hola hemeneo? Bueno, gazti ginen nien, jolasin hilte ginen launai mobiu kotxiak eta... Adios. Fueran, da, launai lekuz aldatu. Ostia, eta geho launa jutan Eta geho launa fasuan da. Nik hemen itxixue pa kotxia. Kotxie falta. Eta zuek iso. Gu isilik, gu gordeta, barre baten. Nola, arranda. Bai, ba. Earki, Igor, ikusi nahi nola mutxuzu, zer harrapatu zuen nik, kotxia? Bai. Eta hau errexala moitzeko. Bueno, prau. Pixka, porratzen iko, zein behar da, ikora gora aldea? Gora. Hostia, pixua daka, Hombre. Hone ze pixatuko jo? 1900 1900, bale. Eta hone ze martxa, Igor? Oi mobiu xot. Baina, hemen giltzak izango txuzu, ezta? Oi, ikusiko? Listo, a ver, Igorrakin ze sorpresa da gaur. Adios. Ojo. Hau, bai. Arnesa zertako jartzen duzu? Ba, arnesakin tira itxeko. Hostia, kamioia ere? Neu, tiratu xot. Agarrate. Honezek, zenba kilo da azkai Igor, gutxi gora bera? Sortzitik 9.000 kilo. Sortzitik 9.000 kilo. Bueno, ya está, ondo, komodo. Eroso, bueno, nik lokarri jasan diazu jartzeko eta jarreko izut hemen txe. Afizio nondi datorkizu? Bueno, hau da murgia osoa. Lehenau, iten zian jai oso politia egiten zian. Bueno, denporiekin, gutxinaka... Pexe galtzen. Galtzen jasan. Eta, bueno, horre, oinatiko oso potente bat. Errekalde osoa. Errekaldekoa. Eta, ara, erueten daude, Kriston Grupuak, La Polla Records, eta holakoak. Adios, kompetentzia, ez da, pixkat. Eta zane, bueno, honek Kriston konziertu egarte xui, dara itxui. Baguk, zerbait jondiok, obia. Eta, bueno, urte hortan, kamioia. Eta gauza bat misterioa, zea, zei juntan, jende gehiago errekaldea, ego hone? Hemen. Amigo. Lepo, beteta, karo. Herri guztiei ikusten, ez da? Bai. Joder, bueno. Oso ambiente politia izan. Bai, bagutzatu hori, torre, mugitzen duen, hementxe DAF kamioia, esan diazu 8.000, 9.000 kiloko. Bai, 8.000-tik 9.000 kilo. Vale, bueno, behar dezu zeo zer, Igor, ni launtzia, animatzia, isilik eotia, eo... Oine, haiketa erruedia mobidu arte... Vale. Silencio. Geo guzuna, geo animau. Bale, momentu tensu izango da, zatek Igorrek aurreneko gauza errueda mugitu behar du, eta horretik isiltasuna eskatzen dizue, konzentrazioa behar du lako. Oi bai. Japa, venga. Atorda. Hostia, muitzen aiala. Atorda. Bai juala. Me cago en sos. Hostia, bai juala Igor, 9.000 kilotako kamionarekin, murgian hartu eta euskal ono haino. Bueno, ikusten deu. Me cago en sos. Impresionantia, hemen Igor, egiten gaidan, azan. Bai. Pauz,
esaten nun ba, honen zen martxartzen modu aldapa, bera? Gure, Igor, zorionak, Igor. Eskerrik asko. Hoi da potentzia, Pinpa. Bueno. Ila, kontuatu gabin dezu, Hemen dao. Horrek ematen du indar guztia. Honek ez, honek. Probatzeko txiko eldiazko. Bai. Bueno, faraka idaz agarri, eta bentxe? Ez dakit kamio jamuitzen ikuan, Normandien salto ike, baina, bueno, oin esan diazu, pixkat. Hola, jarri. Pixka geixo, jarri. Venga. Venga, pai. Deka, mucho, Igor. Neura ondo gozta, Hugo. Lasai, rueda mutu arte, konzentrazioa berdet eta... Ezin, hemen ikuste banketako sustarra faltala. Hankape, bai, bien. Sensazio hona da, zati gola zaudeta. Aurre hain detza, erortzen da. Bai, paracaídas, antikaidas, gogoz. Antikaidas, bai. Bueno, Igor, eskarrik asko. Zure demostrazioangatik eta gora Igor eta gora Murgiako jaiak eta gora Oñati. Biba zu, Igor. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta amabost jandi jut, Moli, amabost. Bueno, gaueko galdera da. Igorrek zenba pistatxo jatetxo unien, indarro izateko. Bueno, ikusi dugu, Errekalden, la polla. Murgian, Igor kamio jamuitzen. Politxa izango litzateke urteren batian, Errekalden Lokilo kantantia ekarriko balue. Ta Lokilo kantatzen du, yo para ser feliz quiero un camión. Ta Igorrek, yo también. Esan daiteke, Oñatiko auzoa Murgia munduan toki bakarra dela, ataskoik ez da ona. Zergatik, bueno, normalian Euskal Herrian seinale hau jartzen dute, kamioiak eta pixkat ataskoa saiesteko, ezta? Murgian ze kartela dao, hause, berria, moldatutakoa. Tak, Igor deitu. Karikatu Igor, utxiko jai. Iepa, kaixo. Zer moduz? Ondo? Tranquil. Tranquilo. Zeure izena? Nidako tiru izen. Iru? Iru. Ojo. Oñati Mala. Mala? Euskal Herrisa Mikel. Eta Karretidan Miguel Ángel. Karretian Miguel Ángel? Hori da. Ni zuaitz. Urtazkotako, bale. Nola deitzuko izut, Oñatine onda, Mala deitzuko izut? Hori da. Ta Mala nondi dator, Mala? Mala Madalenatik. Madalena? Hori da. Ofiten dau. Maria Madalena? Hori da. Hau zer da? Ermitia. Ermitia Madalenakoa. Da, zetorreza mesen zutera, o? Ez, ni hemen biziniz. Hor bestian, beste etxean. Hor? Bai. Hau zer da ba? Baserrixa. Hau baserri bada? Bai. Da, zer daude, peauta? Peauta da boi. Zuria da baserrixa? Hori da. Ermitia? Ez, hauzuena. Hauzuena. Ta gero, hemen ikusten dugu? Frontoia. Frontoia? Bai. Da, frontoia zeinena da, zuria? Hauzuena. Hauzuena? Bai. Bale. Da, kotxea? Lemenda. Delmenda? Bai. Zuria? Bai. Da, ze parkin bezala dukazu, pixkate? Bueno, hori libre otzen data. Oin ez da pelota ino behite, baina osazten dut, Karo, libre da honez, aprobetxau. Hoi da. Hala? Ta, ermitia ze urtetakoa da? 1941. 1941. Horrek esan nahi dugu, 580 urte euskala. Bale. Badauko ermita honek zerbait berezitasunik edo hola? Bueno, hau, dako, bastante berezia. Zegati da berezia ba? Milagrosua lako. Milagrosua? Ze milagro itzen dugu? Hori milagro itzen dugu, berbaitzen ikasten dugu umiek. Urra edan da, umiek berbaitzen ikasi? Hori da. Benetan? Bai. Neurrizen egan bida, Neurrizen egan bida? Bai. Asko ate ba, barrietan larritzen dugu gero. Asko anesko, berrekita geixen? Barrekita geixen. Isildu bez da gero. Isildu bez? Isildu bez. Mala, zuk asko handozu? Ni bastante. Bastante? Osa, berrekitako problemeik? Ez dago, babe. Ez dago zu. Vale. Da, neu probatu nezake urrori? Bai, guztu proietia. Probatuko nuke guztua. Ojo. Botella. A ver. Vale. Hame jartzen da ur bedinkatua. Claro. Baina hau bedinkatuta dago? Hori ez, hoi bedinkatu bida. Hau bedinkatu behar da? Bai. Abadik ez badau. Abadik ez dago? Bai, nuk bedinkatu ez. Zuk bedinkago? Bai. Zelan? Ti. Trau. Ti, trau. Ti, trau. Bai, ti, tau.
Eta behinkauta. Behinkauta. Listo. Tak, ur behinkatu dukagu. Hori da. Milagrosua. Hori da. Da, edaten bot berriketako gu emangoit. Bixatik aurrera. Bixatik aurrera. Hemendik amira? Hortik ez. Kampanillatik. Kampanillatik egin berda. Hoi kampanillatik amira. Kampanilla nundo? Hor barrun, hemen izan. Erakutsiko jazu eta esplikatuko jazu? Bai, gozan. Bai. Ojo. Ojo al Cristo. Ojo a la Virgen. Hauxe da Madalena Kormitia. Hori da. Politxa. Oso polita. Oso polita. Kampanilla ikustera guaz. Zer ote da? Hau zer da? San Kristia? San Kristixi. Eta kampanilla da hor barrun. Hauxe da. Noiz zan. Segatira berezisi hau? Bueno, San Francisco de Borja peak biltzeko da lago. Norki biltzekoa? San Francisco de Borja. San Francisco de Borja? Bai, duque de Gandia. Da, ezaguna zan, o? Bueno, bea jefia esan San Ignacio Loyola. Bere jefia San Ignacio Loyola? Bai. Da, ze urtetako da kampanilla hau? 1551, tolzat. Beretan? Bai. Da, hemen dago ordutik? Bai, hortxe. San Francisco de Borjak zertako ibiltzen zaban kampanilla hau? Bueno, basarri biltzen noi kampanilla joten. Baserrez kampanilla joten? Bai, diru batzen. Diru batzen? Bai. Kampanilla honekin? Bai, claro. Ostra. Tak? Bala, ni sekulo ez dut berriketako problema handik duki, baina ala ere hartu. Bai, hartu dikozu, toko bizatzu, orain atorri ja. Bai. Eta bizartik aurrea? Bueno. Berriketan? Jota egurra. Jota egurra. A ver. Bala, eta beste milagroiko mirariri badago hemen ermita hontan? Bai, txintxetiena. Nola? Txintxetiena. Txintxetien milagroa? Bai, milagro de txintxete. Milagro de txintxete. Milagro de txintxete? Txintxetien milagroa, hor kanpun. Hori, esplikau berdi ez. Ba, gozen berta. Bai? Bai. Bazen. Oin da berroi bat urte dala, eta ostirala osapatu nuzal. Bai? Etorritzani etxera. Da atia dauen puskatuta. Ermitako atia puskatuta? Bai. Etorritza barrura eta horrek usiren lata bat, gasolinen lata bat, hortxek, herri adixan. Gasolina lata bat hor? Bai. Tornintzen hona, da ufeina, gasolinan hemen, dana. Hau dana gasolinakin. Retablo danean. Gasolino zein hemen? Bai. Ba ikusiren hor metxia, zua hartuta. Metxia? Erreta, metxia erreta, euela. Metxia onaino, ona jau zeizen? Bai. Honek zu hartu zezan? Ba hori da. Eta etzuen zu hartu? Ez. Zeatik? Milagro de txintxete. Ojo? Cojo. Ojo? Milagro de la txintxete? Hori da, milagro de txintxete, hoxe. Hemen ikusten du metxia, hau da lurretik zatorrena? Hori da. Metxia, onaino? Horreio, erreten, ora jau zanean, patx, itxaldu. Itzaldu? Itxaldu. Hemen gelitu zan, bai. Metxia. Bai, hau txintxeti espresaneon, metxia jarretugun, da hemen posiblemente hongo zan, gasolina gehiago. Bai. Hemen botatako da, hori pop, hartuko enzua, ba, hau retablu, bai zola da. Eta hau den erreko litzake. Jode, a ver. Milagro dela? Txintxete. Txintxete. Mala, hau ikusita gero, nor daki peregrinazioak egongo dian oin malara, bat, ur milagrozu dateko, izketan ikasteko, eta bi, milagro dela... Dela txintxete. Ikusteko. Negozio nalitzake albuen bokailo saltzi igual. Bai, preguntakot. Preguntakot. Bai, martxan dao. Martxan dao. Ta, ya está. Kompleto. Bai. Kompleto. Milagro dela txintxete. Eskerrik asko. Zorratik. Bueno, Mala, Mikel. Eskerrik asko Madalenako ermita erakusteagatik eta bertan gauzatu edo gauzatzen diren bi mirariak esplikatzeagatik. Esango zu, zertan nabil? Arazo bat eukidu, problema bat. Nere sozioak ezin dau izketanin, momentu enten. Itza galdu dau. Sozio, etorri. Bai. Ezin dau hitz egin, segatik, mutu galditu dalako ez. Pistatxo bat trabatu zaielako estarrian, pistatxoa. Bi aukera dauzkagu bat, hartza igo dadila bere maniobra bat eitera. Eta beste aukera da, Madalenako ur milagroso erabiltzea. Ni oen txekune izkorrika, baina kampaniarik ez dut aurkitu. Zu daukazu, bale, bedinkatzia falta da. Bai? Torri Mala. Bedinkatzia falta da? Tritratau. Bedinkauta? Bai. Bale, eta kampanigia. Hori da. Eskerrik asko Mala.
hilko naula, hostia, jode. Egon nahi bat, ahi bat. Bueno, hortik enbara hildin. Hartza jo da dina. Ia funtzionatzen da ban. Bai. Ba, lehenako ur milagrosua. Txin. Bale? Bai. Zer da hori? Txintxeta! Eta pistatxoa txintxeta bada. Le txintxete! Zerrik asko! Ojo! 2x1. Izketan hasia eta gainera txintxetan bigarren milagrua. Hau ikusten gero zenba jende torreko zaizun mahalara. Ermita beharrean basilika ipini beharko zu eta hori bai, gainera frontoitik kotxe atera beharko zu jendeak aparkau desan. Eskerrik asko maga. Zer altxor daukazuna, helduen gaztetasuna, daukaten alaitasuna. Agurroñati eskertuz noski, ondo hartu gaituzuna. Gazte izanak eta gazteak, gorde txantxikutasuna, gorde txantxikutasuna. Eskerrik asko. Esaera zar batek dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua eta biba zuek. Gora oinati! Zuaitzar da aska gazteak, beren aukeren jabera ikiz, ta erortzean berriro jaikiz.